Begira, nik aurkeztiko dizuet etorri diren imaginau. Onda Janire Lorea, bai? Begira, Janire gortea topatzen du eta Lore uste dut irakaslea da, ezta? Bere irakaslea. Eta orduan, beraiek kontatuko dizute batez ere, Janire kontatuko dizute esperientzia eta golfan inguru beste gauza. Baina hau badaukat esateko, eta da, Janire eskola ondako ikasle izan dako da. Berak ere hemen ikasi zuen bezala. Eta orduan, nahi izan du, ona etorri eta kontatzia hemengo ikaslei ere, bere esperientzia, hemen ikasitako dano pizkatxoa familia bat osatzen dugu, eta bera parte da, zure zarien bezala. Bale? Nire irakaslea garban, alde profesionaletik azalduko duzue pixkat. Ni zazpi sortu urterekin gutxi gura gara zintzen, dakizu bat urte dituzuen. Bi urte dena, oso baina. Eta ni hasi nintzen nire eta nire daia jolazten zeudelako, eta gero ni baino beran dago nire ama eta oso basi zen, eta orduan familiako asko jolazten dugu. Golfa asko ematen dit, adibidez munduko toki askotan bilatzen dut, lagunak egiten dituzu, partida bat lau ordu gutxi gora iraten du, orduan asko ezagutzen dituzu jendeak eta lagunak egiten dituzu. Gero ere, zelaia janerian animaliak asko gustatzen zaizkit, eta zelaian animali asko daude, hemen kokodriloak ez daude, baina adibidez estatu batuetan kokodriloak eta egiten dituzu. Gero erlajatzeko balioik azterketekin edo estresatuan nagonean lasaitzeko erabiltzen golfa eta orain hobby tratatutan ze asko gustatzen zait. Hasieran ez zitzaidan gustatzen, baina bai. Eta gero etorkizunean estatu batuetara joatea nahiko nuke golfa eta ikasketak partekatuz, eta horretarako taldea ematen ari naiz optatzen dut beka bat emateko. Eta gero itzalionekin egiten dugu normalian ikusita dugu golfa kirolen ikizta dela, bakarrik dirudunek jolasten dutela eta hori ez da egia, edozein jolastu dezake eta animago dezake. Lehenik eta behin eskerrak eman dizkizuegu etortzagatik, irakaslei eta ikaslei. Lorea Ritzinez, jenik esan duen bezala, golfeko irakaslea entrenatzailea eta profesionala ere. Berak esan du parte hartzen ari dela liga batzutan, eta hori da Espainia mailan antolatuta dauden liga batzuk. PGak omen dago kartel horren logoan elkarte horrek antolatzen ditu, eta PGa da profesional elkarte bat, golf profesional elkarte bat. 1992an sortu zenetik, orain izango gara 1000 inguru kide, eta elkarte horren helburu importantenetariko bat izango litzateke golfa ezagutuaraztea. Askotan, bai barrera badago, golfa igual zailagoa da edo urrutiago ikusten dugu orokorrean jendearen ezagutzagatik, baina adibidez futbola eta gauzeiek ezagutzen dira askoz ere errexago. Orduan gu pixka bat gure esku dagona, pixka bat zaitu berrea esplikatzen eta berturatzen pixka bat. Hortarako etorri dira, berak orduan liga horietan jokatzen du, saria ligen irabazleentzako da, berak aipatutakoa da, beka bat, izan daiteke batzuk izan daitezke, baina bat sarietariko bada, beka bat estatu batuetan. Ikasteko eta golfean bia batzera tartekatzeko. Hortarako ez du bakarrik irabazi behar. Hori da pixka bat baloratzen dira gauza gehiago. Nola adibidez etortzen zuekin eskolara eta esplikatzen pixka nola dan golfa eta bere esperientzia berak egiten du ezagutze lan bat, hori baloratuta dago puntuekin.
batean behar dugu makil bat altura emateko. Eta orduan, nola ematen den altura hori? Hau da, makilaren parte, hau da makilaren burua, makilaren aurpegia, barilla, eta grip deitzen zaio, eta orduan, makilaren aurpegi horretan, daka angelua handia, inklinazio handia. Eta orduan, hemen ematen diogunean bolarekin egiten dena da, altxatu asko, eta bertuago gelditu. Orduan, imaginatu, bai bankerretikan ateratzeko, edo banker bat saltatzeko gainetikan, erabiliko genuke hauetariko makila. Baina ja, altura gutxigo, parabola, bakizuen hola dian, ez? Edo horrela, edo bajuago, baina gutiago, situatzen zate, imaginatu manguera badakat, eta botatzen dut gora. Orduan, erotrikoa txorroa, honea, ez? Baldin badakat horrelago, jongo da gutiago, ez? Piskatzen dugu horregi. Eta gero daude ja potoloak, Luziago mateko. Eta bai... Hoi da, ja... Bai, zaiago emateko eta gero metro gehiena emateko. Eta distantzia handienak emateko. Eta baita ere, proportzionalki, juten da, luzeagoa izaten barilla. Nola dan zelaia, azten zein irtera batetikan, eta zulora sartu behar dugu, ez? Orduan daude, mundu guztian egongo litzateke 3 zulo mota. Bat da, 200 metro baino gutxigo, baldin badakate izango dira pariru. 200 metro egiten zate ideia bat, zen bat izango izateke? Erreferentzio bezala, futbol zelai batek, egun da hogei. Hori baino gehiago. 3 aldiz hori. 3 aldiz hori izango izateke pariru. Pariru, zabakatu bat, 5. 3 golpe beharko genituzke ertzeko grinera, eta grin barruan kontatzen ditugu 2 golpe. Parlau, izango izateke 2 kanpo, eta 200 metrotik laurrenera, eta grin barruan 4. Hoi da, ulertzeko pixka bat, zenba golpe egin baldian zulo horretan. Baina baldin bazea profesionala. Eta zuek, imaginatu, azten zeatela jokatzen, eta lehenengo ikasin barra ematen. Ikasi beharko genuke, lehenengo gauza, makila heltzen, postura, izango izateke eskoan nola jarri, postura pixka bat, eta gero egiten da swing, jakit aiztuta dakazuen. Swinga da, egiten da mugimendua, mugitzeko makila. Eta hori ikasi behar da, jolastu horretikak, pixka bat ematen, eta gero zelaietara jokatu alizateko, ateratzen duzu, egiten dana handicap. Hoi da, zenbaki bat. Dara, mai minimoa dakazula, demostratu dezula, edo bakazula duan. Da zenbaki bat, eta da, kopuru bat, golpe gehiago egiteko. Horre imaginatu, dakazula 36, handicap 36, eta nire dakartzeko. Zerban, emezortzi zuetan, egin barret, 70 golpe. Zero ukitzen, edo profesionalizaten, nire maila guztizteko. Eta 36 dakatenak, egingo dute 106. 36 golpe gehiago, buelta guztiak. 2 golpe gehiago zulo bakoitzean. Eta imaginatu, ni hasi nintzen, ni 98 hasi nintzen. Eta azten zela hobetzen, eta igual 36 ordez egin dezu 30 gehiago. Eta erdoan ze egin dezu, hobetu, eta erdoan jutezea 36 hori jesten. Berez, rotazioekin hartzen dut karreria. Eta hortikan, ematen dio. Baldin badakat metro bat, baldin nuke endikan, nonea, hori lurren, eta horrela. Eta baldin baditu 8 metro, ingo nuke gehiago. Hori ulertu zuen, ez? Orokortasunean, ze balore ditugun, garrantzitsu bezala. Adibidez, Agrauetako liburuan, lehenengo gauzan, lehenengo artikuluan, jateko du, zintzotasuna dala superimportantea. Zazu, tramposo bat baldin bazea, izan zaitezke, baina golfean ezea oso ondo ikusita egongo. Ez da, bere funtsaren kanpo dago. Adiezen zan nahi du horrek. Hoi da, honestidad erderaz eta zintzotasuna euskeraz.
Konpaineroekin ondo portatzen, animatzen, inoiz ez burla egiten, errespetua da superimportantea berez. Adibidez, pazientzia eduki behar dugula. Zergatik eduki behar dugu pazientzia? Ez dalako momentuan ateratzen den emaitza. Saiatzen gara gauza bat hobetzen, gure ariketak egiten eta gure gogo guztiekin hobetzen, baina igual ez zaigu ondo ateratzen lehengoan. Ez da normala ateratzea lehengoan. Eta gero jutentzea, aguantatzen zu hor eta badakazu pixkat ilusioa aterako dela eta mantentzen zea. Eta azkenean igual gutxien esperozunean, superondo eta irabatzen txapelketa bat, eta horrekin bidai bat tokatu zaizu finala jokatzeko, eta azkenean nahi duguna azkenean jokatzen dugunean golfera da gustatzen zaigulako jokatu. Eta orduan, bai gustatzen zaigu ondo ateatzea, porque nahi ere gustatzen zait saiatzen naiz, ondo ematea eta ez pikutara erabatea gola, baina hori lantzen da edo beharrezkoa da pixka bat, hori pazientzuki, nahi badugu lehengoan dena lortu, ez da kirol egokiena izango. Buruan badagotetik bat hola juteko eta taldeka eta... Justo gaude, erdian daude Zarautzen, Gasteizen, Andoan, dago pixarretu. Oñaten ere badago, daude, Gipuzkoan daude, ez daude asko, porque Gipuzkoan daude Zarautzekoa, Hondarribikoa, Donostian dago Baso Zabalbaita ere, gero dago Oñaten, Irenore, eta hori izango litzateke Gipuzkoan, eta gero Alaban ere badaude. Gero iparraldean daude pilo bat, iparraldean daude gehiago, oraindik. Eta daude inguru txikian baita ere asko. Eta oso politak. Bai dakau mugitzeko, baina ikasketa azteko adibidez, izango litzateke hori Zarautzeko etxeagoa da, eta irekiagoa da Andoainekoa. Edo irekia, esaten dut, sarrera bat ordaintzen esala... Bai? Deskalifikatzen badizute partidu batetik gero torneo baten bazaude ere deskalifikatzen dizute torneo batetik. Imaginatu torneoa baldin baditu lau egun eta lehengoan deskalifikatuta bazazte, ezin dezu jolastu. ezin dezu jolastu. Lau labur gutxienez. Ez da normala, profesionaletan lau horretatik. Gainera dago penalizatua joku motela. Dakate karte bat, ezke badaude batzuk oso motela diana. Kartuan dago, arbitroak maila horretan bai egoten dira batzutan hortikan, eta kronometro batekin. Eta karte bere kartea ez dakitaren enegoratzen zenbadia, segundu batzuk, edo enegoratzen, azutan agorain. Gutxienez ema jokalari dira. Gutxienez, bi. Eta definizioetan bi hiru edo lau pertsona. Eta egiten da 10 minuturo irtera bat. Orduan, imaginatu niazten naiz, 10etan lehenengo zuloan. Aurreatzen bade pixka bat, 10etan aterako da beste partido bat. Hiru edo laukoa edo bikoa. Eta juten gara denak, hola bat bestearen atzutikan, irkuto guztia egiten. Walking down 29th and Park, I saw you in